Maiatzaren lehen bateratua ospatu du Baionan gehiengo sindikalak, aldarrikapen nagusiak, lan baldintza eta soldata duinak, eta langileen eguna beste egun izaten jarraitzea izan dira. Jardun koordinadoreak ere ekintza egin du Baionan, Euskal Herriaren askatasuna eskatzeko 3 militante kateatu dira bertan, eta Urruñan ere egongo gara Gazara bidean den sumu flutiarekin izandako goraberak tarteko elkarretaratzea egin baitute ekintzaileei babesa adierazteko. Arratsalde on ikus-entzuleok, asteburu luzea eta ikusten duzue asteburu mugitua izan dugu eta saioa bururatzeko Miarritzeko maratoian ere egongo gara irudi ederrak utzi dizkigun kirol ekitaldia. Ongi etorri. Gehiengo sindikalak bateratuta deitutako maiatzaren leheneko manifestazioarekin hainbat gizarte eragilek eta milaka herritarrek egin zuten bat Baionan. Aho batez aldarrikatu zituzten lan baldintza eta soldata duinak biziaren garestitze eta okertzearen aurrean. Hasita lan sarien emendaketa orokor eta handi batekin, uste dugulako politika birbanatzaileak martxan behar direla, zeren konturatzen gira, lan eta bizi baldintzak okertzen direla egunero eta oso larri iduritzen zaigu. Honekin batera lan istripuak ere gaitzetsi zituzten eta ezbehar horiek utzitako hildako langileak gogoan hartu. Baita lan istripu eta heriotzak berehala eten beharra azpimarratu ere. Lanean langile hainitz bizitza galtzen dutela eta ez direla etxean bizirik itzultzen. Eta horretarako ere beraz eskatzen ditugu protokolo zehatz batzu martxan jartzea eta aplikatzea, hori ez gertatzeko helburua izan behar baita 0 hil lanean. Aldarrikapenei gaineratu zitzaien eskari aldiz, Frantziako gobernuak maiatzaren lehena langileen eguna beste egun gisa erretiratzearen aurkakotasuna izan zen. Bai makronistek baita eskuina eta eskuin muturrak kendu nahi izan dute jai egun bezala maiatzaren lehenea. Egia da atzera bota dutela, baina ideki dute azken finean ideki dute xantier bat hori berriz ere lapurtzeko langileei eskubide bat, oinarrizko eskubide bat guretzat. Beraz segituko dugu borrokatzen, horren alde ere bai, beste gizarte modelo baten alde ere bai, eta erantzun oberena guretzat maiatzaren lehenean eta egun hori defenditzeko, sinplea da, karrikan izaitea mobilizatuak. Milaka langilek beraz, euren aldarriak Lapurdiko hiriburuko kaleetan zabaldu zituzten, honak honetan gainera martxaren ibilbidea aldatuta, hiriko auzo herrikoiak igaro zituzten. Baionako B eta Goi auzo langileak borrokarak idetzeko xedez. Maiatzaren lehenean bertan jardun koordinadorak 2 ekintza egin ditu Baionan. Batetik, irudietan dituzuen 3 kide Baionako subprefekturara kateatu ziren, Estatu frantsesak ezarritako soldaduzka salatzeko, eta bestetik, Polizia Nazionalaren egoitza parean, prentsaurrekoa egin zuten Frantzia eta Espainiako estatuek eta hauen erakundeen eskutik Euskal Herriaren patua gerra eta miseria dela salatzeko. Era berean, Euskal Langileriaren odola xurgatzeaz gain, munduko hainbat txoko, gudu zelai bilakatu eta odola negozio bilakatu izana ere leporatu diete. Subprefekturan kateatuak zeuden 3 ekintzaileak atxilotu zituen poliziak eta hauen askatasuna eskatzeko egindako protestetan poliziaren bortizkeria pairatu izana ere salatu dute jarduneko kideek. Frantziar estatuak gaur argi utzi du, ukazioarekin ez daukala nahikoa. Frantziar estatuaren gurari asimilatzailearen muinean jazarpena topatuko baitugu beti. Eta argi izan behar dugu, behin eta berriz oldartuko direla, errepublikaren bidegabekeria zein aspirazio nahia salatu eta hau agerian utzi nahi dutenen aurka. Arratsaldean elkarretaratzea egin dute herriko etxea aintzinean 3 atxilotuen askatasuna eskatu eta poliziaren bortizkeria salatzeko. Ez gara isilduko, ez gara kikilduko eta aurrean izango gaituzue orain zein Euskal Herri langilearen aurka emanen dituzuen golpe ororen aurrean. Gauzak horrela, atxilotuen berehalako askatasuna eta Ipar Euskal Herriko mugimendu iraultzailearen aurkako jazarpenaren amaiera exigitzen dugu.
Larun batean 3 atxilotuak aske utzi zituzten 3 urtez Frantziar estatuan sartzeko debekuarekin. Urruñan elkarretaratzea egin dute Israelgo ejerzitoak berriki palestinarre sustenguan Gazara bidean den Global Sumun flotilla erasutu ostean. Orotara 21 ontzitan zeuden 175 ekintzaile gatibu hartu zituzten soldaduek, horietatik 6 euskal herritarrak, eta beste 22 barku bati motorra izurratu zioten, eta hau guztia Israelgo kostatik urrun. 1000 kilometro. Gutxi gora bera, baina Netanyahuka eta beraien lagunak egiten alduten nahi dutena eta inork ez du protestatzen irudienez munduan. 2 egunez eduki gaituzte barku espetxe batean preso, egon gara kontenedore batzutan lo egiten, jendez gainezka, jendeak kalean lo egin behar izan du, ura botatzen ziguten. Naiz eta nazioarteko legedia guzti zurratzen duen ekintza honek, edozein moduz, flotillak Gazara bidean jarraitzea erabaki du. Eta gure helburua da Palestinataz hitz egitea, Gaza eta Cisjordaniataz, Libanotaz, antiimperialismoa, negozio arma hauek bukatzea, Europa bukatzea Israelekin, gure enpresek Israelekin. Izan ere, honen guztiaren helburua argia da. Nere ustez deneko hartu beharko ginen ni lehena. Nola bizi direnan eta nola bizi garen gu eta nola egiten aldugun denek hobeto bizitzeko, eta ez dakit nola aguantatzen duten ere ez. Ni ez dakit hemengo jendeek aguantatuko genuke hainbeste egitan, ez dakit. Libre kolektiboko kideak haserre azken aste eta hilabeteetan euren kabalak indarrez txertatzen ari direla salatu baitute. Izan ere, behien txertaketa hautazkoa izan dadin eskatzen dute, txertaketa masiboaren aurka dauden laborari hauek. Gure azle izaitean oinarrituta, egunero immunitatea, behien osasuna eta horiek zaintzen ditugu. Guk kontsideratzen dugu, txertaketa hori guk dugula erabaki behar, bai ala ez beharrezko ote den. Guk deliberatu bai ala ez, iten ditugu. Eta guk gure azkuntza dena biologiko ongia. Ez du abere bat txertatzen, genen anizurtetan. Eta negi huitzen zaut, hori emaitia jenen enganazia dela. Duela zonbait egun, Agies departamentuan, 120 jendarme eta militar etxalde batera joan eta indarrez, behiak txertatu zituztela salatu dute komunikabidei bidalitako bideo honetan ikus daiteken modura. Prefekturak sorgine iza hasi duela salatu dute ELB sindikatutik eta txertaketa sistematikorako estrategiaren aurka daudela adierazi dute. Urte astapenean osatu zuten libre kolektiboa Ipar Euskal Herriko eta Okzitaniako hainbat laborarik, Frantziako dermatosi nodulararen aurkako txertaketa masiboa salatzeko. Erabakitzeko askatasuna izan beharko luketela aldarrikatzen dute, izan ere, behiak txertatu ezean, isunak arriskatzen dituzte, behiak mugitzeko debekua, eta Euskal Herriko 10 bat laborariri, haien behi azkuntzaren aktibitatea ere geldiarazi dietela salatu dute berriki. Igande goizean jokatu da Miarritzen, Biarritz Ipar Euskal Herria nazioarteko maratoiaren 5. edizioa. Guztira 8 lasterketa eta modalitate izan dira jokoan, 18.000 lasterkaritik gora maila guztien artean, inoiz baino gehiago, eta maila nagusian, Estefania Unzur Ripol Iruindarra eta Adrian Latester Okzitaniako Tolosakoa izan dira garaileak. Ikus-entzuleok maratoiko irudi ederrauekin eta maskak taldearen 24/7 kantarekin duakizue gure gaurko agurra. Egun ona izan, eta bihar arte!